Kaixo, orain 3 magnitude erlazionatuko ditugu. Volumena, edukira eta masa. Ordua jakin behar dezute metro kubiko bat eta kilolitroa gauza bera dela, dezimetro kubikoa eta litroa ere bai, eta zentimetro kubikoa eta mililitroa ere bai. Eta hortaz gain, ur destilatua dagoenean, gatzarik gabe eta beste ez duenean, kilolitro batek tona bat pisatzen duela, litro batek kilo bat pisatzen duela, eta mililitro batek gramoa. Guk laborategietan eta egite ditugun esperientzietan bi unitate hauek askotan erabiltzen dira, mililitroak zentimetro kubikoak, hau da, pipetekin eta matrazakin eta unitate hau erabiltzen da, eta gero aparte dugu litroa dela dezimetro kubikoa. Horren, goazen ikustea nola pasatzen da batetik bestea. Bidea izango litzake horrela. Adibidez, 33 zentilitro. Eta esate guten zenbat zentimetro kubiko diren. Horren, zentimetro kubikotara pasatzeko, guk lehenengo mililitrotara eman behar ditugu. Horren, hau pasabatugu lehenengo mililitrotara. Eta horren ja pasa diteke. Horren, 33 zentilitro, zentilitrotik mililitrotara pauso bat da, beraz, koma bat mugitzen da. Horren dira, 330 mililitro. Eta esan dugu, mililitroak eta zentimetro kubikoak gauza bera dela, beraz izango litzateke, 330 zentimetro kubiko. Hori da, lehenengo ariketa. Adibidez bigarrena, 23 dezimetro kubiko ur destilatuak zenbat pisatzen du? 43 dezimetro kubiko dira 43 litro bezala. Eta litroak eta kilogramoak ur destilatuan berdina da. Horra jarriko ditugu, 43 kilogramo. Hiruak berdina direlako. Urrengoa, 23 metro kubiko. Zenbat litro dira? Orduan, lehenengo ingo duguna da, bi aukera daude, edo pasatzen dugu hau kilolitrotara, eta bestea litrotara, edo pasa dezimetro kubikotara. Orduan, nik ingo dutena pasatuko lehenengo dezimetro kubikotara. Metro kubikotik dezimetro kubikotara, pauso bat, eta mugitzen dira 3. Orduan, izango itzake, 1, 2, 3 dezimetro kubiko. Eta dezimetro kubikoak eta litroak gauza bera dianez, jarriko dugu 23.000 litro daudela, metro kubiko batean. Hemen, 51 hektometro kubiko. Pasabarko dugu baita ere dezimetro kubikotara. Horrean ditugu, esan dugu bezala, hektometro kubiko, gero dugu dekametro kubiko, metro kubiko, eta dezimetro kubiko. Horrean, zer ditugu? 1, 2, 3. Horrean, 3 baldin badira, 3, 6, 9, behatzi mugitu bat dugu. Horrean, izango izateke, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ondo da. Horiek izango liateke, dezimetro kubikoak. Dezimetro kubikoak eta litroak berdina dienez, zenbakia izango izateke litroa. Eta dira, 1, 2, 3. 51.000 litro. Beste bat arte, agur.